Antonio Soprano? Ados, hori da, nire anaiaren, nire aitileren anai gaztien. Da, bueno, berak 1915, abuztuak 6-en, jaiozan, eta nor da Antonio, zuen errue gaitxiz, eti behin zuen olako antzoki jenen izan gauza bat, agurrik gabeak, eta nik etzien baneukon zantzu pizkat existitu zela pertsona bat, 21 urtekin, hilin zala. Hasta ez nik izen gehiago, ez zelan, ez hilin zala, gerran. Autoistripu baten, edo kamioi batekin, hori izan nekiena, hola nazi nintzenik. Eta, pregunta hona benetzien, eta lortu naben pizkat harakatzi, eguel da, bere anaiz nagusiari laguntzen kamioi bat hornikuntzarena. Hori izan, genekiena etxean, ez genekien gehiago, esan inoz gehiago kontatu. Eta nik hasi nintzen harakatzen, eta gerran hil zala, eta nor San Antonio Sopelana, eta 20 urtekin gerra rapa osaben bilbotar gazte bat, eta hortik aurrera hasi nintzen pizkat harakatzen, eta lortu izot lotzen pizkat bere historizi, eta horreko pizkat idatziotena, eta bera hasiera baten gerra hasten danien, esteko zertan... Aziko gara, nun jaiozan, azteko? Bera Bilbon, Begoñako, Antonio Sopelana, Begoñako herriz zanien hor jaiotzen da, bere sorlekoa Bolueta osoan dagoen etxe ondoko etxe baten zan, da, Zeine Barreba, Zeine Barrebaren anai gazteena zan, da, gerra garaikerako, nahiko, Bilbota, entzun izan dodanagatik, nire aitikei entzunde, nahiko normala, 19 Bilbo hartan, Errepublikako Bilbo hartan, parranda salie, asko guzteterako mendire jutie, olako gazte normal eta sano bazala. Eta patien tokaiakien, parez pare, gerran oi hartzunez etorrela urrutitik, ez? Bilbon ondinoko, uda hartan, geusik nahiko lasai egongo zalako bizarte ikusi itzen entzundo ganagatik edo irakurretan agatik. Baina gara, euren etxien ja zeuden PNV orbitan, eta gainera nire aikike diputazioen sartute. Eta orduen prestakuntza guztizek etorrela zanaren inguruen, ni suposatzen dut, hau da suposizioat, berak biziko zabezela nahiko gertutik, eta bera nahi nagusiz ez etxikone gainera aita barik eratu ziren nahiko gazte, nire birraitona nahiko ez gazte ziela hilzan, da orduen nire aikikek hartu zaban, Jose Luisek hartu zaban, Antonion aike papera edo lan pizkan, ez hitzaie, nahiz eta bakarrik 6 urte nagusi izau izen. Eta, ez dakit, orduen 26ko momentu haietan, suposatzen dut, Bilbon biziko esan giro hartan, nahiko implikote egongo ziela, euren PNV-ko orbitan egonda, eta gerra zi orduko, harrakatu dozen papera, Antonio ez da agertzen. Jose Luis bai, nire bai, Larrazabal sortzetik, sorreratik, Jose Luis agertzen da papel guztizetan, hori bai. Baina Antonio ez, Antonio agertzen daia destakaute dauzenien Elgetan. Dala 36ko neguen, agertzen da bere izena. Karo, nik pentsan naben, bera hil zanien, izango zala, apirilien, hilebete hostien Durangoko bombardeuena, apirilien kamioi bat argetan. Eta derrepente, azten azenein harakatzen ikusten dut dauela bere izena, Elgetako anegozin Larrazabal 63 egun, frendien, izentzaneko frente latza negu guztiz, irakurri otapur bat egaitik, hori izentzan momentu egon zala bastante golpe gogorrak antze, eta 63 egun pasazabizela bizetan, gabonak eta lana. Eta tentsino deitu, nire historio izetuetan, bera gona intendentziako laguntzai, eta aztena zarakatzen eta derrepente ikusten dut ez, tipue Antonio Soprano zela muñatones, uste gala, Larrazabaleko ametralladorien taldie, eta jarri hotzila suboficial. Hori aurkitzen dut, papel batzutan, soldatak eta banatzen zabizen hortze papeletan ikusten dut, eta daude hainbat 600 da piku gudari, eta 4 taletan banatuta, eta talde hortako baten 21 urteko tipo bat, 21 urteko tipo bat,
izatea subofizial, ametralladoriena, azken finien subofizial izan barra, dagoena teorikoki behintzat frentean beste gudariekin pizkat zuzentzen edo eta jakin nahi izen dela gerra garaiko momenturik latzenak zeo zer ez dozten kuadretan. Osea, hau esan 21 urteko tipo bat, kamioi bat kargetan eguela apirilaren zazpixen istripu batekola, ez. Hau da beste, historiza badeko. Eta orduen hortik tiraka asko interesatu diatan, eta gure naben jakitxe zehatmeat zer san tiponena. Eta bueno, enteratzen naz, pizkat ez da botatu askorik, eta guztu dara nire ikiten errue edo zorion, zeratik saiatu zan, esan arrasto guztizek borretan. Bera, egon diputazioen eta basekizen zara mobitzen zin informazioak eta datuek, eta gaude seguru, nire agilek, nahiz eta gaur egun dokumento batzuk eta lortu izen diez eta dauzen epaiketak eta gozatzuk, baina bera saiatu zala alik eta gauzak izen borratzen, ez egiteko arazo gehiago zeukozenak baino. Eta Antonioren eriotza autoistripu bat bezala geratu zen, holan Derioko hierri zen holan zegoen jarritia zira baten, baina gero lortu naben ikustie, zegoela miliziano basko eta frente gerra nile, beste leku baten hori jartzen zabela. Baina hori dago, Eusko Jaurlaritza sasoikoa zeukan registro de víctimas, gerra dako sozialetan agertzen da, ezta? Hori agertzen da. Heridas de guerra. Zentzila ziren hartzen zaben, accidente de tráfico. Eta errepente gara hartzen da, heridas de guerra, hotzaren kausa. Eta hori zen, bebaile lehenboko goza, lortu nabela, pasao hostilako e-mail batetik. Eta ia horti azten naiz pizka bere historiza, bentsat horrek bederatzi hile horiek, bederatzi hile bezaz direz, zazpi hile pasatan da bezala gerra, gerra latzien. Eta bere historiza gerrakue pizkat da lantza hau egin dutena, dala azken fine, bera 36ko neguen agertzen dala paperetan behintzat, ez dakidana da zer egiten dauen aurretika, baina seguru nau 21 urtekin subofizial jartzen batzu ametralladora talde batena da aurreko 2 hiletan egon zarelako saltzan sartute. Eta gero negu hori pasatzen dabe Elgetan, bastantetan elorri izan frente horren guztizien zentruen moduen, eta nire ikilek asko goratzen zaben elorri zo garai hartatik, supatzot egun oso intenso egizien zala, baina badakit ere bai, Antonio zegoela izegun guztizek Elgetako lubakietan. Gero hortik badirudi momentu baten frenti egon kortute edo iesela Garrido be Bilbora. Bilbon badau oroitzapen bat etxien kotenan zabiela zala Begoñako baseli izan, eta hori Begoñako baseli izan ospatu zala Larrazabal bataioaren ez dakit bedeinkapena edo zelan iken zabien eta horien ikurriñan bedeinkazinu eta lautaldien hori jai bat egon zala, eta hor nire ikiteko guen eukola, igual azkeneko momentu edo lan ipinzabela bera naizaz edo lan betiko estilo de agoteko euren Bilbon, eta gero horti eta mazazpiko lehengoko hiletan, ez dakit urtarrien otsaien da, bueltetan direz Otxandio aldera, eta Otxandiotik bidean jartzen diez beste bataioi bat izan da reemplazaute, eta hor da Urkiolako frenti edo ara bat izartzen diezenien sasoi hortako frente hori, bizirabe hor praktikamente sasoi guztize, lehenengotase bideatik, gero antzadanez nik hau Larrazabal bataioiaren nondik norakoek entzunde eta gero nire ikitzein apur baten historiza jakinle lotu duaz, eta antzadanez egon ziren bidean, gero Mekoletasen daudatu bat, Mekoletasen eguezela zan martxoako 21, eta egun hori egun hori izen zan, Durengoko eta Elorrizoko eta Otxandizon da abioiek bombardeo zabiela. Eta gero
konturatzen zara kasualidadik ez dauzela. Zetik, eurek egun horretan atzerantza hasten diez, horre estrategia bat nahiko honen izaben etxaiz, zala frentien egoezenak ondo gotortuak desestabilizau. Ez dugu lortzen armen bidez desestabilizau, da nire ondorizo ba, baina, bueno, segaitik ikustu egun horretan. 30 edo 20 kilometro atzera, bomba batzuk herrizek, han egun jentien, bere senidiek edo bere urkuek eukuko zan atzien. Orduen, baten bat, unbietko zan ikusten bere etxie zer gertatu zan, eta besteren bat, lekue utzi geratu zan, eta bestiek aprobetzako zabien hori erasotzeko, zeitzik egon zin denbora desente eusten, nahiz eta antzadanez armamentu eta gana eskasa hau eukin, meni iraun zuten, mendi inguruetan, eta baina gero 31an ja atzerantza doiez, azkenien apirilaren lauan edo lan usteot berrido geratzen dela Urkiola mendi eta Zaibikain inguruko hor frenti pizkate estabilizaute, eta Antonioren ondinorako, momentu horretan izango zan, behar izan zutela joatea zetibera, ardura zeukona metraiadoriena, eta horrek atzera eta horren eramati esan izango lan erreza, da joan berri zen zan mainarire, apirilak 6 baten antzadanez izen zan mainarire heldu zan egune, eta orduen da, guk entzun gendun historia lotzen dana, baseu ezela kamioi bat hornitzen frentera junel izeteko edo posizio berrizeke hartzeko, eta hau zan, mainariko zaharreran Santa Cruz baseliza dauen tokizen, hor justo kanteran hostien hor eskumatara dau etxe bat, jartzen dauela mainari, eta hostien daue baseliza txiki bat, eta eskerrien errekie dau, eta justo zubize hor, eta horrego ezela kamioi eta kargetan, nire agite eguen antzadan, atzien dauen etzi erabiltzen zabiela pizkate gestino edo hornikuntza zentro moduen, entzun zan goizeko apirilaren zazpizien, goizaldien, bomba batzuk jausten, hegazkinenak izen lehikesenak, hegazkinetik botata, eta kriston sartako entzun zan, hori nire agiteek kontaute, eta urten zienien, kamioi eguen suntzitute, eta kargetan eguen jentie esan agertzen inundik inora bez. Eta haien artien, bera nahiz Antonio Sopelana. Eta, hor bile hostien, nerreka aluen aurkitu zabien bere gorpuen. Da, geroaren hostien, esan, saiatu zien, badakigu, nire aititi zen zala, kamioi batek jarri zabena gorputzen, beste gudariren batekin ez dakidan hasin jan, hor bezaiatu naz, pizkaldotzen hori informazio, baina ez dut lortu. Hori bebai, zentuatzen nire aititekin zabela zeregine, ez egoteko arrastorik, ekien benturregaitik, zetorren errepresioen inguruen, hau da zu posizio, baina holan gertatu da oso zaila da informazio elotzien, eta eurek ez badauz galdetu alizeteko horrek utzuniek, baina badakit, Bilbora joan barri zen zala, eta berak enon berri zen zabela etzien barritzarra, da gero, Derioko Ilerri zen enterrabo ebien autoistripu bat izango basan moduen, eta gero gutxi berien, ikusten nire aititile, hortik gutxi da bueltauzala zelan da frentera, Larrazabal bataioira, hor dugu kurioso bat, zetxik dokumentu bat agertzen da, euren soldata, Larrazabal bataioiko gudarizek soldata 50 peseta usteot edo eukiela, eta apirileko nominan ja ez da agertzen nire aititen izena, nire aititen letrien. Ez da agertzen berak idatzite. Eta hortik biletara barrido beha agertzen da. Ni suposatzen dut bi hile historia hau nahiko markauko zabela. Zaitzik gero usteot, ez dakit nosi zeten da Santoñako arma guztie, baina ordu arte bera jarraitu eban. Zaitzik badakigu egin zaben bidie, kontauta, Kantabriako lehenengoko herrizka baten egon zala gotortute edo pizkate Bilbo izten egon zan jentie pizkate zaintzen edo, eta gero Santeñan egon zela denbora bat,
Baina, bueno, ja da nire ekikenen kont Jose Luisen historia, eta Antonio da, amaitu zen, bainarin apirinen zazpixen, eta gaur arte egiz esan ez teinen zerbez, eta ni saiatu nazpizkat, pertsona honen nire zenidie, nire aikikena nahi gaztie, nire aiken osaba bat, 21 urtekin enfrentien nintzala, eta beti izan geuzie, zelan eta interesan eukon, eta lotu otapur bat, pare bat horretan idatzi dut bere historizie, behintzat hor geratzeko, segaitik bainin eta nik uste nire ingurukuei, soken aterri, interesa baiakula hau gordetek biti.